egun on guzti hori, ongi EH Bilduren agerraldi honetara. hementxe ditugu, gurekin batera, Euskal Herri Berria, Euskal Herri Gorria, Euskal Herri Berdea, Euskal Herri Morea, buruan eta bihotzean dara maun jende multzo bat. Gu gara, edo beraiek dira, hain ere, Madria joango direnak, beraiek dira herri honen etorkizuna demokrazian, askatasunean eta justizia sozialean eraiki nahi duen herri baten ordezkaritzarik onena. Eta talde zabal eta anitz hau bildu dugu, EH Bilduk bildu du, hain zuzen ere, erabakiak hartzeko unea delako. Euskal Herriari ere dagokio erabakiak hartzea. Momentua da hortarako herri gisa eta gizarte gisa erabakiak hartu behar ditugu. Zergatik Espainiar estatuaren eredu politiko eta instituzionalak porrot egin duelako eta porrot egin du Euskal Herriarentzat, gure herriarentzat eskaintza politikorik eta demokratikorik ez duelako. Eta hori argi eta garbi ikusi dugu azken aldian Katalunian. Katalunian ikusi dugu Espainiar Estatuak ez dakiela demokraziaz herriei herriekin hitz egin behar duenean. Ikusi dugu beraiek dakiten Espainiar Estatuan dakiten hizkuntza bakarra dela ukazioa, mehatxua eta inpozizioa. Eta horrela ezin da. Kataluniak daueneko esan die horrela ezin dela. Eta guk gauza bera egin nahi dugu. Argi eta garbi dago, Espainiar Estatuaren osasun egoera oso ahula dela. Oso ahula da. Oso ahul dago Espainiar Estatua. Eta hain dago ahul, ezen eta beraiek ere konturatu diren zenbait aldaketa egin beharko dutela. Noski, gehienek, ilgato pardo liburuan bezala, aldaketak egin nahi dituzte ezer aldatu ez dadin hor ditugu alderdi politiko ezberrinak, alderdi popularra, alderdi sozialista, ciudadanos, guztiak esaten dute aldaketak egin beharko direla, baina inork, beraietako inork ez du funtsesko ezer aldatu nahi. Beintzat ez daude prest hemen estatu honetan dauden nazioak aitortzeko eta bereien nazio eskubideak onartzeko prest. Eta horregatik hain zuzen ere, guk joan berdugu madrillera. Horregatik EH Bilduk ordezkaritza indartsu bat bidali berdu madrillera, gure nazio eskubideak errespetaraztea. Horretarako momentua iritsi da, eta horregatik hain zuzen ere, joan berdugu madrillera, gure nazio eskubide hoiek errespetarazteko asmoz. EH Bilduk ordezkaritza indartsua bidaliko du madrillera, zalantzari gabe. herri honek, honek ezkerreko talde independentista indartxu bat behar duelako Madrilen. Denok behar dugu, talde independentista eta ezkertiar indartxu bat Madrilen gure nazioeskubideak errespetarazteko. Esan nahi dugu argi eta garbi, e, eskunde hauetan, EH Bilduri botu amatea izango da gure herriarentzako askatasunerako bidaia txartela eskuratzea. Hori da gure konpromisoa eta hemen ditugu ordezkari guztiak gure Euskal Herri gaztea, gure Euskal Herri gorria, gure Euskal Herri morea, gure Euskal Herri berdea ordezkatzen duten ordezkari haue guztiak seguru ekarriko digutela bidai txartel hori, askatasunako bidai txartel hori hori da gure herriak behar eta merezi duena.